Hizkuntzak definitzen gaitu, nortasun ikur da. Halere, Europan, hizkuntza komunitate asko ikusezinak dira. Elkarbizitzaz hitz egiten den sasoian, nola bermatu hizkuntza komunitate guztien arteko berdintasuna? Ehunka dira hizkuntza aniztasunaren alde antolatu diren gizarte eragileak. Hizkuntza berdintasuna bermatzeko protokoloak horientzat tresna bat izan nahi du. Donostia 2016 Europako kultur hiriburutzaren baitan hizkuntzek toki berezia dute. Proiektu honekin, hizkuntza aniztasuna babestea, bakea eta bizikidetzari ekarpena egitea dela aldarrikatu nahi dugu. Elkarlanean, prozesu bat zabaldu, adituen antolakundeen eta gizarte eragileen artean, eta tresna eraginkor bat sortu hizkuntza eskubideen alde. Hizkuntza eskubideak bermatzeko protokoloa osatzera goaz. Europako eragileen arteko elkarlanean oinarritutako prozesu bat jarri dugu abian. Azken finean, gizarte eragileak motore eta lider bihurtu nahi ditugulako eta azkenean horrek emango diolako zilegitasuna proiektu honi. Nolabait esatearren, eragileen ahalduntze historiko bati eman diogu hasiera. Protokoloak hizkuntza aniztasuna bermatzeko eta hauen garapena bideratzeko urrats zehatzak zein diren proposatuko du. Tresna bat, Europako aniztasuna babesteko. Proiektuko talde antolatzailea, Europako gobernuz kanpoko 6 eragilek osatzen dute. Talde antolatzaile honek batzorde zientifikoa izendatu du eta batzordea protokoloaren erredakzioaz arduratuko da. Ondoren, gizarte eragileek haien ekarpenak egiteko. Azkenean, neurri zehatzak biltzen dituen dokumentu bat izango dugu eskura, erakundeek bere egin dezaten. 1936an Bartzelonan onartutako Hizkuntza Eskubideen Deklarazio Unibertsalari jarraipena eman nahi diogu prozesu honen bidez. Arek utzi zigun ondare hartu eta urrats berri bat egin nahi dugu. Protokolo honek Bartzelonako deklarazioa du oinarri eta erreferente. Duela 20 urte hasitako bidearen lekuko hartu eta pauso berri bat ematera goaz, tresna berri bat eraikitzera Europako hizkuntza guztien alde. Hizkuntzen berdintasunaren alde jotzea giza eskubideen alde aritzea delako, bakea egonkortzeko ariketa egin nahi dugu. Donostian, 2016ko abenduan mugarri bat ezarriko dugu Europako hizkuntzek eta haien komunitateek dagokien lekua izan eta berreskura dezaten.